Bueno, ze komplikatua den pixa egitea. Baietz. Bai, gaina oso kurioso da, zeren pixa ez da sikiera gizakion asunto bat, ugaztunon asunto bat da, ezta? Ugaztunak, biologia, ugaztunak. Bueno, emakumeentzat komplikatua da. Komplikatua da, bai, bida, guazen momentu hontan garai utopiko, idiliko, etiliko batetara festak. Bai, gaurten ezin izan ditugu eduki festak, baina, bueno, denok imaginatzen dugu, ez da, txosna, basoa, amets bat, atope, ez, kalimotxo hori esatezuna bihar pirrirela, zerbeza hori esatezuna bihar gastritis, ez? Eta momentu batean, zure maskura egiten du, ei. Claro, bi momentu hortan urduri jartzen naizen badaki zer datorren, niretzat dator abentura, niretzat dator retoa, niretzat dator desafioa. Orduan, ja, laguna esatit, komunean noa. Orduan, komunera zoaz, eta zer da lehenengo gauza ikusten duguna? Kola. Baina, kola, gurian, emakumena, horrez, bestianez, baina norbaitek esaten du, asko tardatzen da zute, bueno, guatzen ikustea zergatik. Bai, hor zaudezu, noizbait, okorritu zaizuek zuloa kontatzea. Ze zulo? Pixeiteko zuloak. Ni aurrekoan jarri nintzen, bueno, aurrekoan esaten da duela. Bat, bi, hiru, lau, bost kabinita. Kabinita horiek urdina berdea da gorriak, ez, azken aldian gorria, tximeleta, atope. Baina begiratzen duzu ondora, eta ez duzu, begiratu nun, eta sonun, niretzia txampiñoncito. Txampiñoncito dira estruktura vertikal horiek non zuek pitelina sartzen dezute, ezta? Bueno, pues hiru txampiñoncito bakotzak hiru zulo. Beraz, bederatzi bost. Ai! Kola, bikoitza, itxaren bar dugu behar fisiologiko bat egiteko. Kasualidadea, ez dakigu. Bueno, baina orduan, klaro, ez pentsa gure maskuri inteligenta denik eta esaten duni, bueno, pues, doble kola bikoitza denbora erdia. Ez. Ateope, ja bihurtzen zera pixe egitetekan globito. Ja zaude urduri, jasten zera... Ez, ni jasten eiz... Haze zera dantzak, hori da, musika hori. Ez, hor, jasten zera izerdia, jasten zera mendikan tanta, ja kalambre, ja sartzen dezunan kalambre bat txakurri bezala, ja hor, eta ja hurrengoa zera, eta ja zaude, nik ja hanka gurutzatzi du esate, jazta, badoa, nik imaginatzen nire esfinterra. Eta nik jartzea berdea, jartzen da berdea, sartzen zera, eta hemen, kuriosoa da ere, sartzen zera espazio ilun batean, zu bakarrik eta pribatua, beraiek ez, hor, lasai, zagot kontzertua ondo iruren artean, baina zu porxeak aso hor barruan, ez? Karo, momentu hortan, nik bat 52 nortzen dut. Aurreneko hortiera, pasatzen zaitena! Dios! Zu baino gutxio! Nik barrera arkitektonikoak ditut. Ez dakit nor kostia diseinatu duen mierda hori, gure amak txikitatik betidanik esaten zuen. Ez inoiz eseri komun publiko batean. Da urrezko araua. Hori ezin da faltatu. Orduan, karo, pasatzen dugu gure bizitza guztia sentadiak egiten. Ipurdiatzera eta horre ezin da! Zuloa dago oso fondoa. 5 zentimetroiek hemen eragin asko daukate. Nik ez dakakaitasuna anguloa egin, ipurdia nahiko ateratzeko, pero estresk hemen, hilito. Pixa egiten dut. Orduan, karo, momentu hortan, zuzaudela hola, izerdita, gora! Orduan, igotzen naiz gora. Hau egia da, hau gertatzen da. Igotzen naiz gora, eta ez pentsa baina erresa denik, ez? Zenbatzu daukate bomba bat, palankita bat egiteko, ez dezuna usten sartzen hanka, eta beste batzutan estruktura raro batzu dituzten, baina berdin du, zure maskurek egiten du. Bagoaz! Orduan, geste dituzu galtza, pega indeituzula, geste dituzu kulero egiten dira, enroiatu zuzuna, gero, ez duela inork igoko, itezu, ipurdi atera, Dios! Papera ez da existitzen. Ez dago, da unikornio bat hor da existitzen. Ez bali mazu azkarri bili eta Kleenex bat erditik zatitu eta hemen jarri. Orkesko erdituzu. Da artikulo de lujo hau, Kleenexa. Nik onartzen dut, inoiz esan izan dedala ez neukala eta eduki. Hau serioa da. Bueno, bestela ez bali madukazu dago klasiko bat, igotzituzu kuleroa zen ja norrei dagoela. Igotzituzu kuleroak itezu, tanga, berdin du, igotzituzu galtza egiten zu, eta ateratzen zera, nik mal de alturas, osea, gaizki, ateratzen zera hortik eta izerditan, neka inda zure lagunen ganazoaz eta lagun batek, normale mutil batek esaten dizu, neska, noaino juntzea pixeitea. Pues junez pixe egitea, gizarteak jarri dituen estruktura batzuetara. Gizarteak erabaki duen kantitate batekin, zeren gizarteak erabaki du, dirudienez nire gorputza, espazio pribatu batean sartu baretela behar fisiologiko bat egiteko eta zuena aldiz publikoan. Hau ez da natura, hau erabaki bada.
Eta ez gaude hitz egiten, zutik ez da xerita. Erabaki bada, esaten duna nun kolokatzen gaituzten. Gero esateko, zapalkuntza ez dela existitzen. Baina, bueno, bida, ni urrengoan kontenedore batetara jungo naiz. Por lo menos ikusikoet nun egiten dedan pixa. Eta bida, oinak zipiztitzen bali maitut, por lo menos ondokoakin konparetuko. Mila esker. Apa, Nerea!